Arratsaldeon guztioi, Bermeon gara gaurko honetan, bihar Portugaleten izango gara, arraun denboraldiko azken asteburua dugu, eta benetan egundoko jendetza dugu, giroari dagokionez, zaleen artekoa eta aparta, eta naturak ekarritakoak ere, merezi du komentario handi bat eta zorrotza gainera. Zailtasun handiko estropadak izango ditugu gaur hemen Bermeon. Gaztaiozpi jauna, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, banderak ikustea besterik ez dago, antzemateko hemen nolako panorama dugun, ez? Izaro aldetik haizea, indartsu, zailtasun handiko estropadak ikusi ditugu azken urteetan hemen, eta gaurko are zalantzarik gabe bide horretatik joango daigun. Hori da, banderak aipatu dituzu eta banderak ikusita, Mikel, nik aurrenekoa bi giro klase ezberdintzen ditut. Bat, jendeari eta zaleik dagokiona, Bermeora eguardian etorri ezkeroztik hemen, ikaragarrizko jendetzak etorri direnak San Juandik, San Pedrotik, Galiziarrak, eta harrituta Santurtzi aldetik zenbat etorri den, egun oso berezia, baina aipatuko nuke, azkeneko urtetan ipar-mendebaldeko giroa izan dugu, oso estropa eremu berezia, hau, bete aipatzen dugu olatuak hiru norabidetan jotzen duela, baina gaur, beteko, ezin beteagoko ipar-ekialdeko giroa daukagu, zeiko zailtasunarekin aztertuko dugu, eta motxean izan da, aipatuko nuke, oso giro, Mikel, marinela daukago, eta hau benetan arraunlarientzat, patroiek galtzak bete lan izango dituztela gure gozagarri. Batioa behar dira gaur hemen emaitza hona lortzeko eta patrontzan asmatzea. Hoiek izango dira gako oso garrantzitsuak. Eta ikusentzuleok gogoratu joan zen urtean nolako saltxe izan genuen baita ere playoffetan. Eta alde batetik aipatu behar da, emakumeen lehian Ibaikak nola eutsi zion, tirabira askoren ostean, Liga 6. bukatu eta gero playoffa jokatu behar izan zuen, eta nola jokatu gainera. Hori da, eta Ibaikak, Mikel, badakigu, Liga regularrean nola baitere lortu zuen, mailari eusteak gero jokatu behar izan zuen, hau eta begira, nola arazori gabe, heldu zion, eta aurten ere, errenteriarrak, playoff honen trago txar honetatik, ez dute pasa beharko. Eta San Pedrok eta Bueuk lortu zuten joan zen urtean gora igotzea, benetan handia izan zen hori haientzat, eta, ze gertatu da? Badakizue Bueuk maila galdu duela, eta San Pedro berriz ere hemen dela playoffean joan zen urtean lortutako hori salbatu nahian. Eta ikusi ingo dugu, beste ontziak ere, nola heldu zaizkigun, eta benetan esan behar dugu, playoffari begira, aurtengo gizonezkoen lehiari begira, bi favorito nabarmen ditugula, hain zuzen Ares, Galiziako ligan txapeldun izan dena, eta bestetik hemen, Pasai Donibaneko ontzia, San Juan. Bai, San Juanek, Mikel, garaipen kopuruari begiratuta ikusi besterik ez dago, nagusi izan dela, baina oraintxari gara ikusten irudiak, Santurtzik, bukaeran batez ere, oso sentsazio onak utzi ditu, eta esango nuke nolabait ere, kanpotik begiratuta edo batez ere harreta goiko ligan jarriko dugu, San Juanen joera emaitzek bere utxean ikusita goiti berako izan dela, eta Santurtzik beti gorakoa. Eta San Pedro berriz, gora eta bera, ea orain, Karmaren afera eta gero, niri iruditzen San Pedrok estropada onak, momentu onak izan dituela, Getarian bakarrik borobitu du estropada hon bat. Gaur, egia esan, giroa dago bereziki, teknikoa eta bereziki, exigentea gutxitan bezala. Gizonezkoen lehiari begira, gure ikuspegitik, Euskaldunon ikuspegitik, San Juan eta San Pedroren arteko lehi hau zoragarri izango da, aparta, tentsio handikoa, presio handikoa haientzat, eta bestalde, esan behar da, Bizkaitarrak, Santurtziarrak, joan zen urtean, horti pasa ziren, tentsioak jan egin zituen, eta gaur alderantziz, buru belarri saiatuko dira, baina lasaixiago, behar bada, ez? Bai, Santurtziren inguruan aipatuko nuke nolabait ere, bost taldea hauetan bakarren bat baldin bada, presiori gabe eta nolabait ere, igotzen ezpada ere klubera lasaitasunarekin joango dena, noski disgustuarekin ere bai, Santurtzi dela, eta bestetik, aurtengo playoff honek Mikel badu beste osagai erantsi bat, izango ez du ba. Bi pasaitarrak, San Juan eta San Pedro eta San Juan. 2024an gaude, baina oraindik zenbak arraunak hori ere badu, ez da? Auzo herrien arteko nolabaiteko okazioa eta pikea. San Juan eta San Pedro horrek ere nolabait ere gatza eta piperra eranzten dio
gaurko eta biharko hitzordua. Ederki, abia puntua emakumeen playoffa eta horri buruz gure agurrarekin batera, lehenengo galdera, Eritz Hernandez lankideari, arratsaldeon Eritz, hor ditugu Zumaiarrak, buru belarri, aurkariak Galiziatik eta Kantabriatik etorritakoak, ze tankera hartzen diozu gaur Zumaiarren ordezkaritzari, nola aurkitu dituzu hor uretan? Aurrera! Kaixo bikote, arratsaldeon guztioi Bermeoko uretatik aipatu duzue gaurkoan giroa izango dugula arraunerako eta dagoeneko guk nabari dugu kulunka horrekin. Giro hori dastatzen, probatzen lehenak, Euskotren Ligako playoffa izango da, aipatu duzu Zumaia Euskal Herriaren ordezkaritza bakarra playoff honetan, eta esan behar dago Manterolaren, Kike Manterolaren eskak ongi aurkitu diturala tentsio puntu batekin, baina konfiantzaz beterik liga honegin baitute, bigarren amaitu dute Ete Ligan eta horrek ematen duen konfiantzarekin heldu dira Telmo Deun gaurko zita honetara. Bere aurkaria nor, bere aurkarietako bat Astillero ere izango da Ete Liga irabazi duena, jakina, egontzen duda asko egontzen Astillero hemen izango zen edo ez, epaitegien afere izan baitzuen, baina azkenean epaitegiak Astilleroi arrazoi eman, eta hemen dira, Kantabriarrak eta ikusita zer nolako kontxe egin zuten, arerio serioa da Astillero. Beste arerio serioetako bat txapela Galiziarrak ere sekulako kontxako estropada eginda, hobete hor utzi zuten ikusleriaren zati handi bat, baina ona presio gabe datozela aipatu digute, baina gogotsu eta zergaitik ez sorpresa ematera, sorpresa nori eta Cabo da Cruzen toki hori dago gaurkoan kolokan, Ibaikarekin denboraldi osoan zehar pikea edo bata bestearen aurka egon dira, eta esan beharra dago azkenean, Ibaikakoak salbatu eta Cabokoa izan dela playoff honetan beti ere Natalia Tubioren ontzia arriskutsua delarik. Beraiekin izan da gure lankidea Sara Gandara Lehorrean. Sara, nola aurkitu dituzu bai Zumaia, Cabo Astillero eta txapelako neskak? Hemen gaude, toki berezi batean, arran plan hain justu ere, traineruak uretaratzen eta lehorre eratzen diren tokian hain justu ere, eta bertatik ere, ikusten ditugu zale asko eta asko. Momentu honetan ikusiko duzu erakutsi behar dizuegun irudia delako, zenbat jende Moiarri puntaraino abiatzen ari den momentu honetan, zenbat kolore, zenbat bandera, zenbat zale eta ilusio hortxe, izan ere gaur egun handia baita, eta guk behar bezala kontatuko dizuegu hemen zer gertatuko den. Batzuekin eta bestekin hitz egiteko aukera izango dugu, protagonistak bertatik bertara elkarrizketatzeko aukera izango dugu, eta zaleak akaso ere bai. Momentu honetan ez dakit entzuteko aukera izango dugun, benetako protagonistak arraunlariak direlako. No, nosotras hemos estado trabajando todo el invierno y el año y pues bueno, vamos a demostrar lo que hemos estado trabajando sin presión, pero bueno, a por todo. Obligación ninguna. Yo creo que es como un sueño, ¿no? Un sueño con el que llevamos pues soñando, valga la redundancia, muchos años. Chapela fue un club muy humilde, muy pequeñito que creció poco a poco y hemos llegado hasta aquí. Entonces ahora queremos hacerlo bien. ¿Que culminamos y pasamos? Genial. ¿Que no? Queremos quedarnos con una muy buena sensación. Bueno, pues tenemos nervios de ganas de competir, el equipo está muy enchufado, está muy concentrado, hemos hecho muy buena semana de entrenamientos, entonces bueno, con ganas de salir a la mar, que está bastante como nos gusta a nosotras, entonces bueno, pues con ganas de salir a disfrutar. La regata típica que se hace aquí, ¿no? Que el año pasado yo ya jugué playoff con Ibaika y estaba vare, pero bueno, hoy que está así con ola, bueno, a mí me gusta, por lo menos, nosotros estamos contentas de estas condiciones, nos defendemos muy bien en la mar. Irabazia, helburua irabazia da, gero zertengo du, nola ikusiko dira, baina, bueno, helburua hortate behar gaituk. Eta gero, denbora lago zigu gure lekuan, baina aurrena irabazerten behar. Txarraziok, oso txarraziok, eta, bueno, gauzak ondo egiten dituen, da gaur fallo egiten duna kanboan geratuko da, porque nik uste dira denbora zabalak izango diala. Ondo, egia, ondo entrenatu diaula, eta goguak ingatxaek. Donostian kanboan geratu ginen amorre pixeat egine bai, eta, bueno, goguak in.
Gauza mamitsuak entzun ditugu, Ibon. Gaur hemen kale egiten duenak. Nahikoa esan du. Ez du ez, igoerari lortuko, Ike ez du maila mantenduko. Era bat adoz, Bai, eta bai, banuen bai. asmoa sarrerako izateko gaur diferentzia handiak izango dira. Bai, hoxe. Eta gaur playoffaren 3 laurdenak iruditzen zait, hemen jokatuko dira, ikusi bezala esate baterako, launtzi hori, nola oialak zabal eginda, nola da bilen, batetik aizea eta bestetik begira. Periodo oso gutxiko olatua da, eta ia, hausi, begira, hori motorri gabe doa, doa 6-7 korapilotan, eta batetik aizea, eta gero nioen, periodo oso gutxiko olatua da, eta etenik gabe, treneruak, arranka geratu biliko. Zailtasun handi xamarra gaurko honetan. Eta guazen datoak, lehenengoz mareari buruz. Bale, bortxe, ia ordu biterritan izan da itxas gora, bederatziak 20 gutxiagotan izango da, itxas behera, beraz, txanda denak Euskola Beligako biak eta playoffetako bi playoffak Mikel ura berantzeman da, eta argi. Koefizientea ere ertaina, baina igotzen ari da, marea erditan, eta gaurko honetan ere, batiro eta indar eta energia dezente izango duzera. Hau eguerdiko datua da, baina azken evoluzioa 12 ordutan 61 batetik 60 eta orain urrengo gauerdira 69. Hau da, ertainetik haundira. Bihar marea bizitan izango gara, non? Eta Portugaleten. Horra joerak, lehenbizikako kaleak beti laugarren eta bosgarrenak baino sakonera gehiago izango du batez ere, gu gauden Sixili gune honen inguruan, hor erdikaldean eta kanpoan nahikoa ondo bada, 18-19 metro, zera laukalentzat zera berdina eta argi. Metro bat, baina hau lehenbiziko aldiz, aztirekin gabiltzan ez da ondoko itxasu. Aize olatua galindu egintzaio, Miguel, aztirekin elkarlanen ari hasiginenetik lehenbiziko aldiz, kanpoan metro ingurukoan, nahiko uniforme izango da, altura aldetik, hemen gu gauden helmuga puntu honetan altura gutxixago izango du, eta kanpoko balizetan, benetan horre indar eta zurrumilo handiak izango ditu. Eta poparean lan galanta egiteko aukera, hor izarotik helmugara. Zalantzari gabe, ikusi dugu, korrontea nola mendebalderantz, baina hause da. Nola haizea, ia, iparreki aldetik, eta zuzen sartzen da. Eta gaur, beti izango dugu, osagai asko, olatuak marea haizea, baina gaur, nabarmen, eta zalantzari gabe, nagusitzen dena, ipar mendebaldeko, iparrekialdeko barka, haize hau. Eta hemen zailtasuna, Ibon. Handia, ikeragarria, seikoa. Sei, behar bada, arratsaldeak aurrera egin ala behera egingo du, zailtasunen kontu honekin indizarekin hasi eskeroztik, handienetakoa bainik. Ez 3 metroko olatua ditugulako, baizik eta dagoena oso narratz dagoelako, zailtasun itzugarriarekin. Begira irudi hauek. Begira ogoñope. Hori da, ogoñope inguru horretan, horrek ederki adierazten du, nolako estropada bizi izan behar duten gaur gure kirolariek. Oso petrala lanerako, oso alrebesa, eta patroientzat egundoko lana ekarriko duen. Mikel, detalle bat, gubio komentatu duguna, hementxe emanaldi hasi aurretik. Normalean hemen Bermeon hor kanpoko aldean, ontzi asko eta asko izaten dira, arratsaldean estropadarekin gozatu. Gaur, alerik ez dugu ikusi. Hortik atera kontuak, zer da bilen hankanpoan. Hau da, estropada eremuaren tankera zer esango dugu bestetik. Bermeo berria, festa giroan, hor lamera inguruan eta izugarrizko giro ederra, giro jatorra aurkitu dugu. Hainbat eta hainbat zale, beste herrietatik etorritakoak, Galiziatik, oso itxaropentsu etorri dira, Aresekoak batipat, baita ere txapelako jarraitzaileak, baina espreski antzeman dugu Aresekoen artean nolabait segurantzi puntu bat eta itsasoa ikusita ere, hau guretzat ona da, esan digute, hau guretzat ona da. Galiziarrentzat ez da, konforme zauden, ez da girorik txarrena, hau ez da Galiziako itxasadar bat, baina Euskal Herrian haien antza handiagoa gaur baino gutxitan, Bai, eta konparaketa egiten, lehen jardun gara, ikusentzuleok, Ibon eta biok, Riazorren, Koruñan, ikusi izan dugu itxura edo tankera honetako itxasoa tarteka. Antzeko ezaugarriak dituen. Bai, hori da. Han nordez deitzen dutenarekin, eta halaxe da. Eta bestea, Mikel, gaur hemen babesik ez dago. Mendebaldetik jotzen duenean, matxitxako nolo espa, babes natural bat suposatzen du, Bermeoko kaiarentzat eta portuarentzat, ez gaur haizea, hasieratik izango du. Hau da, estropadak izango duen inguruko informazio guztia, eta orain
lankideok, nahi baldin baduzue, aurkezpenare ingo dugu. Lehenengo, emakumeen playoffean, 4 arraun elkarte izango ditugu, sosketak horrela erabakita, Cabo da Cruz izango da lehenengo Astillero, eta minutu bateko tartean, gero Cabo da Cruz, Zumaia, azkena izango da, bigarrena Txapela. Eta orantxe aurkeztuko dizkizuegu banaka-banaka, eta esan behar dizuegu, arraun elkarte bat, bere postua defendatzera datorrela, Cabo da Cruz, eta igoeraren bila, esan bezala, bi txapeldunak, Astillero eta Txapela, eta Euskal Herrian txapeldun orde izandako Zumaia. Ordena horixe, minutuz minutu, hasita Kantabriarrak, gero Cabo, Txapela eta Zumaia. Sonia bau bete guztien dugu hanketi, Mikel? Bai, honek alde guztietatik egiteko gaitasuna badu eta ondo moldatzen da. Hori da, aurrekalari ikusi genuen, esate baterako zeran, kontxako estropadetan, eta bar. Eta beste abiste, Mikel, Aipagarria, Redondo aizpak ere, hor daudela, garai batean Astillero kutzita deustun aritu ziren, eta orain berriz, Kantabriarrak izanik, etxeko klubera. Eta beste detailea, Amilibiaren arraunak. Ikusten dira oraindik, baina Braka Sport izeneko nagusi da, gehien bat. Lituaniarrak gehien bat dira. Nagusi. Arraun arinak. Bai, hori lehen ere zeraren garaian Astilleron, Jesus Frantziskoaren garaian, arraun klase honekin ibiltzen zen. Bueno, hemen Eugenio Pena prestatzaile, Cabo da Cruz, eta 7garrenak izan ziren, sailkapen nagusian, Ibaika 6garren 42rekin, Cabo da Cruzeko 37, Tiranek 19 eta matematikoki behera. Eta asko kostatu zaio, ontzia finkatzea prestatzaileari, baina, bueno, hauxe da, aukeratutako. Gora beratxu eta irregular, Lutzia San Pedro, lugarrengo tostan ikusi dugu, laugarrengoan, harritzeko moduko mugimendurik ez behintzen. Aurrekalaria da, urte osoan mugitu ez duena, hori Rianxotik etorritako emakumea da. Txebarrita. Bai, abizen euskaldunakin. Eta hemen Txapela, Txapelari buruz esan behar dugu, bueno, klubaren kirol arduraduna Joan Zunzunegi dela, eta nahiz eta prestatzailea Kobelo izan, Zunzunegi hor tartean izan da, beti badago bermatuta lana, prestaketa, lehiakortasuna. Arraunketa estilo jakin bat, Mikel, prestaketa jakin bat, eta hori kontxan ere ikusi genuen sailkapen estropadan, treniro ontantxe, Txapelako emakumeetan, abaita pigandetan. Eta Galiziako txapeldunak, beti gogoratu, 3 itxasmilatara jokatzen dela hango txapelketa, hauentzat aldaketa handia dago, ona etorri eta itxasmila bat erdiko estropada egin behar izate horrek, asko aldatzen du hauen lehia. Bueno, eta hemen Zumaia, Jose Enrique Kike Manterola prestatzaile, eta Amane Jimenez patroilanetan. Mugimendu batzuk bai, Bai. Miren Garrastazu kanpoan geratu da, Elena Merino, 3. tostan, haintzen Urbi eta hortxe ikusten dugu, 2. tostan, mazta tostan, 5. eta aurten askotan ibilitakoa. Bueno, ez dakit zer darabilen munduan. Arrobiko 10 telmo deurontzionetan. Bueno, behar bada eta gian kari naiz, Manterolak planteatu du bi egunetarako estrategia bat. Baina esan du, gaur bizirik bai. Gaur kale egiten duenak, gaur kale egiten duenak, bihar nahi nahiez, lehen postua behar du. Lau puntu horiek lotzeko. Bestela jai dauka. Begira bandera horiek. Eta hala ere, gaur galtzen baldin badituzu berdinketei begira eta 10 segundo edo 15 segundo, bihar erlojupekoan errekuperatzea, hango Portugaleteko urleu horietan, ia ezinezkoa. Gutxitan bezala, gaur hemen Bermeoko baldintza. Bueno, lanean hasiko den lehenengoa, Astillero da, Bilaxoanek utzitako traineruarekin, badakizue, Astilleroen abeti urdin ilune izaten da, baina hemen babesleen gunea eta hor karel inguru horretan bai, baina hortik aurrera urdin argia da, eta Galiziatik ekarritako trainerua, Dirce do Carmen, hain zuzen. Balkari gabe ikusten ditut, balkarekin ere bai, bakarren bat ikusten ditut. Pestainarekin. Bueno, hortxe dira. Pestainarekin. Hortxe dira laurak. Ea ba, estatxa hartzera. Hemen gaur babesik ez dago, estropada eremu oso osoa. Gaur ez dago matxitxakoren edo arrigurtziaren, eskoliraren babesik. Bermeoko lameran ere antzen baten zen, aizea. Begira abantean,
Begira batean, aurrak arrunlari, bai. Inoiz egin behar badute gaur. Bueno, hortxe dira, pronto. Honen haupa diegu, kirolari guztiei, eta honenek eraman dezatela urren urtean gore mailan aritzeko txartela. Semaforoa berdea da, aurrera. Ea ba, gaur ikusiko dugu, Zipristina eta Barbarra hortxe. Jala garbitu ezina izango da. Eta ura hartuko dute, Mikel, Bai. Zipristina asko, guantxe bertan, jarrazta da. Hori da, bizutza, Erritmoari erreparatu, Dagoeneko berrogei palati, bera. Gaur erritmo altuan ezin da. Kanpora itxasoak ez diutziko. Ero, poparean, olatutxoa datorrenean, hortxe. Minutu erdia, Mikel, eta 35 pala da. 36 pala da. Bueno, irteeran orain pronto, Cabo da Cruz, gogoratu, maila defendatzen ari den Arraun elkartea. 24 izan honetan. Begira palka, begira kostauko palkak. Boiroko gorriak, bai! Pestaina, erlaitza eta metakrilatoak, karamatzate. 5, 6, Asmatu beharra dago, konfiantzare behar da, patxada ere bai, erreferentzia kudeatzen jakin behar izatea nahi eta nahi ez, hori funtsezkoa da gaurko egunean, beti, baina hemen tarteka etorriko dira, gustagarriak ez diren datuak ibon. Bai. Eta hortzak iztutu eta segi beharra dago. Eta hasirakoak markatzen du asko. Bestea Mikel bide galtzearen kontua, Gaur, bere txarrean, haizea nahiko zuzen sartzen zaie patroiei, eta ez zait iruditzen batera edo bestera gehiegi eraman ditzakeen. Banderari erreparatu, nahikoa zuzen sartzen da haizea. Irteran prest, txapela. 3, 2, 1, Bai! Abante! Hor dira ba. Txapela pigo ondoan dagoen herria da. Zeinen luze, laugarren palarako. Zeinen luze laugarren palarako. 4 a cabo. Ahí 5. Ahí 6. Arretuta, Hauen alde, pentsatuz estropada gogorra izango dela, zailtasun handikoa. Uda osoan hiru itsasmina egiten jardun izan hori agian izan daiteke haien mesederako puntu bat, ez? Erritmoa beste bat da, hori egiteko, baina txamponaren beste aldea, itxasek usan duzu. Erritmo falta. Alegia, lan erdiak eskatzen du, Mikel, beste erritmo, beste bizitasun. Hori da, bai. Baina, arreturik gutxin hau, zeinen luze, hasian arraunean txapela, Eta iruditzen zait, Zumaia ari dela ondo. Zumaia barka, Kabo. Kaboko gorriak. Ea ba, irteeran orantxe. Telmo-ontzia. Abante. Hori da. Oso bizi, Ze ezberdintasun. Txapela ikusi Zumaia. 46 pala da. Biluze eta ziaboga bat. 2000 metro egin behar dituzte emakume. Begira Amane Jimenez patroia. Kanporantz eta trampaldore igota. Fiantzarekin. Claro. Bueno, momentuz. Hasi berria da hau. Eta datoak aztertzeragoaz. Zumaiak Astillerok eta Kabok baino segundu bat bizkorrago irteera eta txapelarekin parekatuta. Aiba. Ongi bukatuz dagoeneko, begira, txulegi guren estilo rankan. Vamos a mantenerla, Ea ba. Engancha y acá. Gaur, Txapela eta Zumaia berdinduta, Atentas ahí. Frankako zerantzat, arraunlarientzat, olatu bizionek, hain da periodo gutxikoa, olatu bajua, baina bizi-bizi eta atera egiten du estropalaria tosten. Ahí le va buena, ahí Laura. Zumaia eta Txapela parean. Astillero, Erritmo bajuan, du batera eta Kabo 3 segundoko atzerapenarekin. Ahí está, Eneus, vamos con esa forma. Lehenengo aldiz, erreferentzia denak Zumaiaren alde.
Noski, hau hasi besterik ez da egin, Erne. Erritmoan Zumaiak txapelari Zumaian. 2 orain, Astilerori 3, Kabori 4. Oso erritmo basuan denak, Hogeita malau palatik gora Zumaia bakarrik Mikel. Bere izan da azken ateratzen. Espaitu usten itxasoa. Gero bestalde, ziaboga bakarra izanik, eta estropada eremua dagoen bezala, hor asmatu beharra da. Hor 4 segundu galtzeko ez da ezer behar. Hemen berme honi izaten da nolabaiteko joera bat itzulerako luzean baborrera jotzeko, zabalatera, nolabait estriboraldetik, gaur aize honekin eta etzait iruditzen. Joera hori ikusiko playoffen bintzen. Bueno, datuak berriz, Zumaiak 2 segundo, txapela eta Astilerori 6 Cabo da Cruzi. Galera hundi xamarra, Cabokoen, 6-6 segundo. Zumaia nabarmen bizien erritmoa. Eta garbi arraunean. 35 palada. Asko ari zeguztan, garbi, oso garbi, Zumaia. Ontzi bateko errenta darama. Txapelaren aurretik eta Astileroren aurretik Zumaiaren traineruak. Cabo 8 segundoko atzerapenarekin. Aurreneko erreferentzia hauetan baiestatzen kotxeko sailkapen estroparan ikusi genuen. Alegia, Mikel, Euskotren Ligako lehenbiziko txanda eta beste ligen artean, hor ez dagoela tarte handirik. Bai. Zumaiak tartea zabaltzen, hor kanpo kaldean, ematen du erosoago ari direla Zumaia. Begira, zeinen garbi arraunak, zeinen garbi ateratzen dituzten paladak. Astilerori 5, txapelari 7, Kabori 9, eta oraindik lehen luzea burutu gabe. Ia 7 minutura. Ez da harritzeko hau, Inondik Hemen Astilero. Pasatzeko esan dio, gaizak barruko harriko du. 6 eta 50ean gelditu dute kronometro hori. Astilero beraz, lehenengo ontzia maniobra egiteko garaian, une honetan Zumaia Astilero baino 3 segundu bizkorra du. Bueltakoan alda daitezke kontuak, Etorriko dira 3 palada gehiago 5 minutu kontzik denak. Hemen Cabo da Cruz dator. Nola kudeatu entrenatzaileak ze informazio eman behar dio patroiari bere taulan hau ikusten duenean, ezta? Azkena gara. Gu gara postua babestu behar duguna eta momentuz azkena gara. Ritmo oso bajo eta beste palada batea 33 palada eskasean, Mikel. Zumaia Astilerori 3-4 segundo, txapelari 5, Kabori 10. Hemen Cabo da Cruz maniobra. Horen kontuak asko alda daitezke. 7-0-0. Kiragarri galdu du Cabo kanpo. Baia 10 segundu borobilak atera dizkio Astillerok luze bakar batean. Estropada erdian. Zumaiako palak arraunak, zeinen garbi ateratzen dituzten. Hori funtsezkoa da gaur. Poparean egundoko lan egin beharko luke Kabok, brankaz galdutako hori errekuperatzeko edo itxuratzeko, biziri jarraitzeko. Zumaia 35 palak. Bide galtzerik gabe, txukun. Zumaia hasieratik ari da, saio egokia egiten, 5 segundu, txapela eta Astilerori. Txapela. Hemen, Galiziako txapeldunak. Eta oso azkarra ziagoa. Skor maniobra, bai. 6 eta 57. Txapela, 6 eta 57. Orain arteko denborarik onena. Gaur etortzen, Mikel, beharko dute minutu bat baino azkarrago etorriko dira joaten. Horrek esan nahi du hor txapelak, azken metro horietan, Astilerori 2 segundu jandizkiola. Egiran horabideak, Cabo estriborrera eta txapela baborrera. Cabo asko ari da galtzen, Ea orain. Zumaiarrak lan erditan.
La Vilella, horrekalari, La Vilella, Alkarekin, epa, Juan egin da. Pasatxo. Bai. Ba horre pare bat segundo bai, Mikel, argi GPS-a. 6:44 txapelak baino, 3 gutxiago. Denborarik onena, lan erditan, Zumaiarentzat 6:44, txapelak 6:47, Astillerok 6:50 eta 6:00 Kabo. Luze batean 15 segunduko galera Kabok. Orain bigarren luzean sartuta, gauzak ez dira asko aldatu. Zumaiak Astillerori 3, txapelari 4, Kabo da Cruzi 15. Orain bizitzea eskatzen du ritmo, Aizearen alde beti. Olatuak ere bai, Aizea eta olatuak izango dute. Begira, hortxe zimen. Argi patroia. Ikiragarrizko lana dauka patroiak, Traineruak gogortzen. Atze hori, zuzen ekartzen. Aurten estrenatutako traineruarekin. Jonekin altzaio. Dudiola Maten du baietz. Txapelari da sufritzen, barruka entzenen. Astillero, ziabogan Zumaiak baino 5 gehiago erabilita zegoen, eta orain urbildu eginda, 3 segundora. Astilleroko patroia olatuan, hori olatua du, Oparian heldu egin dio gainera. Txukun ari dira, errekuperatu diote segundu bat, une batez 2 Zumaian. Baina, orain begira. Diferentziak, Zumaiak Astillerori 5, txapelari 8, Kabori 18-19. Maten du txapela orain poparean, ez datorrela infin. Patroiek olatua bazter guztitatik. Oantxe baborrera, oantxe estu. Zailtasunez betetako norgeiagoka da hau, estropada eremua ez dago txantxetarako. Haizea 20 kilometrotik gora oro, eta tarteka 30 inguruko ufadak ere bai. 37 paladan. Txapela erortzen ari da Jaun Andreo. Gaurko jardunaldi hau Zumaia eta Astilleraren artean dago, 4 segundo aurretik Euskaldunak, bigarren Kantabriarrak, txapela 10-11 segundora eta Kabo 20 batera. Tarte handiak. Hemen da. Astillero, bai Astillero! 12 eta 16 helmugan Astillerorentza. Ea ba. Ia minutu terdio gutxiago behar izan du etortzeko joateko. Minutu terdio. Zumaia Astillero baino 3 segundu bizkorrago dato. Bukera hona egin du Astillero. Bigarren luzea. Antubio. Egokia. Baina, Erne, orain 2 segundu besterik ez Zumaia eta Astilleraren artean. Tartea, Zumaiaren aldekoa da, baina 2-3 segundutan da. Horda Natalia Tubio, esperientzia handiko patroia bera. Kaltza betelan da. Bai. Orantxe pultzakako indarrean, orantxe tirakako indarrean. Oso egun beltza Kabokoentzat. Azkenak izango dira, eta segundo asko galduta gainera. Kontsolatua. Erne, Astillero, konparaketan, segundu batera ere hurbildu da une batez. Zumaia eta Astilleraren artean dago hemen, gaurko lehen postua. Hor da Cabo da Cruz. Aurrea irean duelarik. Bai, 12:41. Oso urruti. Astillerok 12:16 markatu du eta 42 ere bai. Orain Kabok 12:41. Segundu bakar bat Zumaiak Astillerori. Gaurko lehen postua hor dago jokoan. Txapela ere urruti poparean asko kostazain Galiziarrei. Bai. Biei. Parean, eunenekotan izango da, gaurko demorarik onena, baina... Olatua, Zumaia, beira, olatua. Olako, beste 2 olatu aprobetxatu beharko ditu. Orantxe amaitzen txapela. Olatu horrekin, beste segundo bat, Zumaiaren alde. Zumaiak, bai, orain 2 segundu Astillerori konparaketan. Hemen txapela, bai, 12:30.
Txapelako emakumentzat, 12:30. Denborarik onena orain artean, Astillerok, 12:16 eta 52. Jabok, 12:41 eta 6 eunen. Hogei pala. Segundo bat bizkorrago Zumaia Astillero baino. Segundo honek izugarrizko balioa du. Olatua honek. Honik segida ematen badiote aur. Astilleroren denbora gogoratu 12 eta 16. Hor dato Zumaia. 12 eta 16an dago Langa. Parean daude, eunenekotan. Bai, 12-16 lau eunen. 12-16 eta 89 zuzenduta Astillerorena, ea zagertatzen den, orain 37 eunen daude Astilleroren alde. 12-16 eta Astillerorren alde 12. Astillero garaile. Astilleroren zat denborarik onena eta gaurko 4 puntuak. 12-16 eta 52, Astilleroren zat denborarik onena. Bigarren Zumaia, 12-16 eta 64. Estropada osoan aurretik ibili dira, baina azkenean 12 eunen utxaren urrengoa, baina Astillerorren aldeko datua da hori. Hor da zelkapena, Txapela 3. 13 segundora, 4. Cabo da Cruz, 24. Eta noski, Astillerorentzat euneneko horiek zerutik etorritako eunenekoak dira, gaurko eguna 4 punturekin bukatuko dutelako. Begira nola ari diren ospatzen eta izugarrizko balioa du. Horrek ematen dizu aukera, bigarren bukatuta, zeun eta gauza nola doazen 3. bukatuta ere, bi postu daude hor, eta noski nahiko bideratuta daukate. Astillero. Zumaiarentzat ere eguna ona izan da, Ez da txarra, Tartea Txapelarekiko handia delako. Baina 12 eunen horiek asko balio dute, bai. Poparean ondo Astillero, Zumaia Barrankaz. Astilleroko enposa, momentuz Astillero denborarik onena. Maten urtebetzetzea ospatzen ari dira hor. Zumaia bigarren 12 eunen gehiago, gero Txapela eta Cabo. Bueno, arraun lagunakekoak ez dira bakarrak, Horra beste ospatzen. Mendire atzodanik, arraun lagunakekoak. Hazen nolako posa Kantabriarrentzat. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala protagonisten hitzak izango ditugu. Hortxe ari da Iritz Hernandez gaur zaintasun handiagoekin, Sara Gandar ere bai gero, saiatuko gara zuei, hemengo giro hori, kirolarien tentsio hori ere, helarazten. Momentuz, arnaz hartuko dugu, tartetxo bat iragarkientzat eta berehala itzuliko gara Bermeotik.